Nork aditu ote du kantu eder hori, aldapeko sagarraren adarraren puntxan, puntxaren puntxan, txoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nork aditu ote du kantu eder hori, txiruriruri, txirurirura, nork aditu ote du kantu eder hori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo. Poliki, bai. Probatu. Hola, pixkat betetzen dio ganbara eta ustu ganbara. Baina ez bete karga du ezin behideta, Venga, hola, pixkat. Oian, eustia suman duate. Hori jokua! Zegoan txori
Gertatuko denu soinu hori.
dutena, armatzaldea. Bai. Igual es anticrótico. Bueno, eta iritsi da garaie, altzoko gandotik entorri emestra inorrek bildutako sagarrekin indako guztia probatekoa. Hemen banaketa honetan jasile, Uxue, a ver, te gusta la kontatzen, a ver, zoragarria esateu. Probatu dena, mesedez. Aztigarotik itortako langile aurire, ofizka emateko. Asetzen ez du emarrita.